Askaritxoa egiteko ordua apropos honetan. Bekeraino joango gara zuzenean gaurtik igandera bitartean Bilboko hirugarren pintxo lehiaketa egingo dutelako. Denera 24 tabernak hartuko dute parte eta 70 pintxo desberdin baino gehiago izango dira dastatzeko. Are gehiago, taberna bakoitzak 3 pintxo prestatuko ditu eta bezeroen erantzunaren arabera 3ren artean honen aukeratuko dute lehiaketarako. Jose Barrastion, beso amango nuke nik orain zure tokian egoteko, hainbeste jaki artean. Ba bai, azken boladan egunero janian tedanian nabila emartxo honetan 1 kiloko eginen naiz. Ernesara ikusi ongi ze pintxo, ze itxure darreko pintxoak eta ze bere xabegitxu. Hau da, hamburguesa bat perretxikuekin egindakoa, arraultza, fua, onduan mostaza, eztia eta tomaterekin. Ba, bere xe, onduan berriz, bueno, tipiko xeago bat, hau, ba, olagarro ala gallega betikoa bere piperra utxarekin, eta hau, sara begitxu ongi pintxo oneri, ez duzula asmatzen, zer den pintxo hau, ez eta asmatu. Ez dakiz ze den. Ez. Kanguro haragia da hau. Bai, begitxu berriz ere Josean erakutsi hau. Bai, eta ez Australiatek ekarria. Bilbon bertan erosi omen dute, galdetu indieten, nekene kanguro haragia saltzen zenek, eta nek hau probatu behar dut derrigorrez, a ber. Jesus, elako inbidia, Joseba. Beti berdin, eh? Ederra, goxua, xoabe ederra da. Proposamen gehiago nahi duzara? Bai, noski. Bai, torri, begitxu. Hau tipiko xago bat, urdai azpikoa, iberikoa, ederra gainera. Gaztarekin, gazta urdina, eta onduan berriz milojas bat hau perretxekoarekin boletusekin egin eta gainetik berriz patata pure bat jarri diote berezia. Eta hau krokante hau itxaskiekin egin dute, langostinua, mejilua, egaluzia, eta bere probatu behar duenek, a ber? Jesus, edo nola ere sukalde kontuetan dagoeneko aditu azarenez, Joseba, kalitatezko pintxoak izango dira, ezta? Zure gustukoak aldira. Etxe bakoitzeko honen akarri dute, nik uste Bizkaiko pintxoliko berena gaur hemen beken daudela, guainekan hasi berria da, ez da jendea honitzen, baina bueno, nik uste jendearen zako importante dela, azpiti pasako naiz. Hona etortzia, ez da, Ariane, garrantzitsua da zuen zako bertera etorri eta jendearen egin antzinen erakustia zuen produktuak, ez da? Bai, ala da. Bueno, batez ere hori, gure burua ezagutzera emateko, eta bueno, iaz kriston arrakazta aukizuen pintxo txapelketak, eta bueno, ba, hemen jarraitzen dugu aurten, irabaztera. Zer ekarri duzue? Irabaztea, zelen gurti irugarren nintzen duten, eh? Irugarrenak, bai. Zer ekarri duzue aurten? A ber, ba, bieira nekora saltzagaz daukagu, zer falta zaiola lehengo eguna helako eta pixka atolan gabiltzala, baina bueno, bigarren hau brik pasta arrautza eta onjo saltzagaz, oso gozo dagoela, eta hau betikoa. Nire favoritua, eh? Bai, amaiketako finfina, gernikako piperragaz, arrautzak eta Orozkoko txorizoagaz. Ona, bazorte hona, Ariane irabazen duzuen. Sara, hartuko zenuke gustora gozari hori, ez? Bai, nik hartuko nuke orain edo zer, egia san. Azkeneko proposamenak Erne begitxu ongi honi. Hau, bueno, karrilera dire, txerrikia, txerriare masaila zati hori. A ber, saltsa berezi hau. Ederra, saltsa hori. Hau berriz, bueno, atuna da, marina atua da gizu jartzen dute oliotan eta bar, eta onduan berriz, ba betiko tosta, ez da, tosta urdai azpikoarekin, olioa, tomatearekin, bueno, haze aukera, antolatzaileak konten demonio, lehen urtean Ander arrakasta handia izan zen, eta urten ere bertze horren bertze, espero duzue. Espero dugu, bueno, pasan urteko zifrako betzia, pasan urtean 67.000 kontsumizio eman genitun, 90.000 lagun urbildu ziren, eta bera urtean jendean ebatzen da, 94 estandauetara urritzea. Hori da. Espero dugu ala izatea, Ander. Bueno, hauek proposanen batzu bertzerik ez dire, bineo gaur goziangu bertan izan gara, eta hau, Sara, aski izan ez baduzu, Erne, ikusi ongi, ze itxure derra duten, pintxo hauek opilau urdai azpikoarekin eta sagar berdearen alioli saltsarekin. Pistoarekin egindako muffin madalena, gazna urdinarekin eta irugiar kurruskariarekin. Eta egaluzearekin egindako albondiga fruitu lehorrekin lagundua Bizkaiko saltsarekin. Hauek adibide batzuk bertzerik ez dire, 101 pintxo hemen Barakaldoko beken Bilboko 3. Pintxo azokan. Gaur hortzegun hasi eta igandera arte jana eta edana bada hemen nahi bertze. Ah, eta sarrera, debalde. Da gure lehen aldiz konkurtso honetan, eta ekarri dizuegu 3 pintxo. Ikusten dizuen bezala, hau da fuazko lasaina, bere pinoi eta pasekin, gero bere alboan, urdai azpikoko tostak, ikuelotik egarritakoa, eta hau gure etxeko sandwicha da, burdinola sandwicha, bere urdai azpiko, arrautza, gaztarekin. Nire, hoxe gustatu zaite, probatu dezaket? Venga, ba. Venga, zure behemenarekin, eh? Venga, honekin. Ederra, zoragarria.
azoka honen helburua da euskaldunon kultura gastronomikoa indartzea eta Bizkaiko ostalaritza sektoreari babesa ematea. Pintxoak 2 euroan daude eta garagardoa euro batean. Eko gara Abainotik etorri gara ona. Nita nire gizona. Da bueno, orduen leko oso politia da eta jau holan pintxo batzuk jauz. Ona ziren. Eta oso ona ziren. Eta bueno, leku eba ikusgarri ze da. Da nenengo bider etorri gazena, baina bai, pintxuek ederrak, oso ona dauz. Erdiari aholkatzen diozu etortzeko igandera arte ona? Bai. Ja abaino tarrai izango txau, ba leku oso politia da hau. Ta gainuntzeko guzti ere, bai, Euskal Herri osoari ikusten gaituzteni etortzeko pintxoa jatera, ez? Eta da nahi izango txau ona etortzeko. Azte sorpresa, Atletikeko jokalariak ere jatzen jozue pintxoa gala, baina ez? Bueno, askotan ez, beha batzutan bai, aldugu zauzer pikau eta bueno, hemen gauz, ez, ikusten apurbe eta ikisten, ez, abezan aldugun zauzerrin edo zauzerrean. Iazko irabazleak mungiarrak, zuek izan zeneten? Bai, lehenengo zaria irabazin gendun, ajoarriro vertikala bere saltzarekin. Eta orten lehiaketan zer aurkeztuko duzu, Maritako bat da, eta dara ama galleta, bonito marinado, binagreta, zagarra eta marrubiarekin, eta teriyaki saltza. Txure, aderra du behin ipenier, espero duzu irabaztea orten ere? Bai. Bueno, mani probatu behar dute, igual irabaz izango denao, posible dut probatu? Bai. A ber, zuen baimenarekin, a ber. Ederra. Bertze baina ere gozamena izan da erreportajea grabatzea, aukera zuek badakizue, hemen txe, beken, igandera arte, Barakaldotik, Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.